egin dezagun otoituz. Hoi jainko, muga jarri zenion oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sarrera irekiz, apalki eskatzen dizugu, ezarraraz dezazula zure errukiaren erraziaz, Miguel zure sarritzariaren izena, bizidunen liburuan, zure Seme Jesu Kristo gure jagararen bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Makabearren liburutik. Egun haietan, Judas, Israelgo burutzaileak, diru biltze bat egin eta 2000 drama zilar bidali zituen Jerusalema. Eroritakoen pekatu ordain opari eskaintza zezaten. Piztueraren itxaropenean zuzen eta leialki jokatuz. Eroritakoen piztuera itxaron izanez balu, alperrik eta burugabe izango baitzen, hildakoentzat otoitz egitea. Bazekien izan ere, ondo hil zirenek sari ederra izango zutela. Asmo salbagarri eta santua da hildakoentzat otoitz egitea. Pekatuetatik atera daitezen. Jaunak ezara. Eskerra zuri jauna. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Gaitza zuri. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jende taldeari. Aitak ematen didan guztia nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez bainaiz jaitsi nire nahia egiteko, bidali nauenaren nahia baizik. Eta hau da, ni bidali nauenaren nahia. Eman didanetik ez dezadala ezer galdu, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da nire aitaren nahia, semea ikusten duenak eta harengan sinisten izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esanak. Eskerra zuri jauna. Heriotza beti da errealitate gogorra. Eta gaur halako heriotz batek elkartu gaitu hemen. Hiletan guztietan bezala, denon artean halako gertutasuna, maitasuna, solidaridadea erakutsi diogu familiari. Egoera hortan gauderako, gainoan badakigu oraindik askozaz ere jende pilikaragarri handiagoa seguru asko hemen egongo ginela. Baina bihotzetik jende asko hemen dago. Beste batzuk presentzialki eta danok zuekin daude, familiakin. Gertutasun hori erakutsi nahi ez. Ezinbestekoa dena. Baita ere, bigarren saiatzen gara beti hiletan guztietan da, hildakoari merezi duen bezala azken agurra egitea.
berari eskerrak emanez. Halako omenaldi bat bezala baita ere, esateko modu eginez, bakoitzak bere bihotzean gordeko ditu, berarekin izan dituen goraintziak, bizipenak, hainbeste momentu batez ere onak gelditzen dira bihotzean, eta horrek ere asko bat du eskerra hori Miguelekiko, gaurkoan eta baita ere Jakoikorekiko urte guzti hauetan hemen egotenako gurekin Miguel. Eta azkenik, kristauok hileta guztietan ere egiten dugu gure hildakoen alde erregutu. Gaurko lehen irakurgaian agertu zaigun bezala eta Jesusek erakutsi digun bezala, hildakoen alde erregutzea baita ere miserikordiazko obra bat da. Errukizko ekintza bat da. Triste dagoenei konsueloa edo gertutasuna agertzea den bezala, baita ere hildakoen alde erregutzea hala da. Eta gaurkoan ere, hala ari gara Jangoikoari Miguelen alde erregutzen. Entzun dugu gaurko evangelioan gauz bat, esan genezake Jesusek guri transmititu nahi diguna, naiz eta momentu gogorrak izan, momentu txanak izan, baino halako esperantza, halako konsuelo bat eman nahi digu Jesusek, ulertarazi nahi digu Jesusek. Eta da, berak esan dugun hau, aitak ematen diren guztia nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Hau da, Jesusek askotan aipatzen digu, Jangoikoak nola maite gaituen, nola ezagutzen gaituen, nolakoa den edo zenbatiraino den errukitsua, gugandik gertu dagoena, atzaio batek bere argiak maite dituen bezala, eta hainbeste eta hainbeste modutara Jesusek errealitate hori ulertzera eman nahi digu. Jangoikoarengan pentsatzeak gugan ez duela ikara edo bildurra edo olakorik sorrarazi behar, baizik eta konfiantza, esperantza, maitasuna. Hoi da, esan genezake, itun berrian Jesusek erakutsi nahi digu nobedade handienetako bat. Jangoikoak maite gaituela eta nahi duela guk bera adiskide bat bezala ikus dezagula. Gaurkoan Miguel esperitzera elkartu berak. Agudo joan da eta eskatzen dugu Jangoiko honorri goiko zeruan artezala. Gure fideak ere erakusten dugu eta honekin bukatuko dut hildakoekiko gure harremana ez dela erabat bukatzen, erabat suntsitzen heriotzarekin. Ez da guk nahiko dukena bezalakoa, baina bestelako harremana ere eduki dezakegu. Sinisten dugu Jangoikoaren presentzia behikoa zela. Sinisten dugu Jangoiko hori ona eta errukitsua dela. Sinisten dugu gure orazioak entzuten dituela maitasunez Jangoikoak. Sinisten dugu bere borondatea dela betireko zoriontasuna ematean. Eta sinisten dugu kredo bat esaten duguna hildakoen elkartasuna da haiek ere gure alde egin dezaketela. Eskatzen dugu Jangoiko honorri Miguel hartu dezala goiko zeru hartan. Atsedenean egon dadila bere gorpuan azken piztuera egunerarte eta handik Miguelek gure alde egin dezala. Amen.
eskerrak oparia jatorkoari eskaintzerakoan. Aipa horrezko eta gizona salbatzen. Ager zaitez jauna, Miguel zure zerbitzailearen alde, eta egizu beronentzat eskaintzen dizugu bake opari honen bidez, bekatu kutsuri edo arraukeria zegindako gutxik egiten bazaio, garbi eta marka dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Horregatik ailego taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Afalondoa berri karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio guztatik, hau ere egoraren kalizara da, itun berri eta betikoaren hola, zurentzat eta askorentzat nekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nere berri.
Santuak bat egin gaitzana. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu daude zure izan. Eraman zut gaitasun osora Frantzisko eta Santuarekin, Frantzisko guratearekin, eta mitzizon guztiekin batean. Gogoan izan Roma, izibetxarpenean, Gardinen erezideak, Miguel, eta gure grazak guztiak, aretzan zuzeurean egeren argin. Erruki izan ezkegu haren funtzio, betiko bizitza egutsi dezago. Hangoikoare, Ama Maria Dolorosarekin, bere sena Jose Santuarekin, apostolu San Miguelekin, eta gizarte guztietan zure eskide izan ere Santuekin, haiekin batean bere zaitzago. Jesucristo, zure semearen bitartez. Honekin eta horrekoan, zuri aita, jakoiko alguzti horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta haintza guztia, izan eta gizaki guztiena.
eta parrokian izenean. Eskerrik asko gaur honean etorri zareten guztioi, edo beste edozein modutara familiari zuen kartutasuna, zuen dolumina agertu izan zuen guztioi. Beti bezala, esan bezala, saiatzen gara familiaren gertu egoten, gure gertutasun horrek haien pena, haien bina, arindu dezan nolabait ere. Eta eskaintzen dugu gure senidea, eta eskatzen dugu jakoiko onari, goiko zeruan hartezala. Datorren igandean, etzi, kultura dugu bezala ere, meza nagusian oso bereziki gogoan hartuko dugu berriz ere Miguel. Eta orain kanpo santua dena biki horretik, azken erreskursoa errezatu dezagun. Sakrifizioaren bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, irits bezala piztueraren betiko zoriona, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaunak zuekin, eta zure espirituaren, bereka zaitzatela jaiko guztiadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren.